Guillen Mar atxabaltarraren etxeko atia jo dugu gaurkoan eta hortarako Australiako hiri garrantzitsuenera joango gara, Sydneyra. Estatu batuak esango nagoen, igual Nueva York, Chicago, Los Angeles, ez nazelako sekula egon. Hombre, Sydney esan bikot. Bai, Sydney. Jo, ikusiot beste bidixo batutan txinua eta bar, nire guztiako baten inglesa perfecto eukitzia. Zondion be, ez dau. Frantzesa nas guentauko sekula, lagurte initxun eta nahikua. Berua esango nahen geixau. Bai, berua. Kaixo Guillen, zer moduz? Haupa, neko zer moduz. Ondo? Ondo, hemendi bai, zube horti bai? Bai, oso ondo. Aste santuko oporrak bukatu berritan gauz hemen, hor badago olakorik? Bai, hemen beha astelantuak badaz, prozesinuak ez da, hemen. Baina, bai, guk eukio hauen eguakotxa eta astelena jai. Osteguna, orduen hor desberdintxasun hori badau, baina, bueno, gero egisa da, gentiak erabiltzen dauela zubisa zelan itxendan, jente askok oporreta harfateko, egun batzuk hartzeko, familixiakin ospatzeko, segero, bueno, hemen kanpotar asko dau, orduen judiuak asko daz bebai, orduen nahasketa asko goten die ospakizunetan, baina jaiegunak hori ostirala eta astelena izan ziren. Aipatu zuaporot gainetik, baina ze berezitasundako edo, zela ospaketan daue hor? Bai, nik uste dela, estatu batuetatik jaso dauen oitxurak eta huevo este Paskua, ikusi dute bai, ginkana modukoak itzen dabiela arrautzak topetan. Ja, iso urtebete Australian, ja, honezkero egokituta? Aietze, esan biko naben, bai, egisa da, urtebete honetan gauza pila bat pasatu dielaz, 3 aldiz aldatu etxez, lanak piluak inditzugu, bai nik eta bai nire bikotiak lan desberdin mordo bat inditzugu, eta orduen emuten da, denboria askoz baskarra pasean dara, eta biteok utzula gauza berrizak ez, baina bai nik esango nauke hemen ja zentauta garzela, eta bueno, gure rutinekin bai. Maiatzian, urtebete, iazko maiatzian aio zinen Australiara, zelatan? Jo, izan viaje luzia, baina 2000 eta... ez dakit exactamente noizti, baina ja 3. aldiz esan nik ja begiratzen abena hona Australiara etorteko eta gauza bategatik edo besteategatik COVID-a tartien, lan kontuen gatik, lan esalatu naben lako eta bestia azkenien esan urteten eta bueno, azkenien dana emuntzan hona etorri alizateko bai. Bikotek idea Argentinarra, baina Australian oti erabaki duzue. Bai, bueno, egizan nik bikotia Mexikoen ezagutu nagoela eta bueno, ezautzerako momentu horretan Australiako tema hau urtezan eta hasierako harremanien hasi ginen hasieran be bueno, ideia bat zan Australia etortziaz, bueno, ni momentu horretan Mexikoara fanitzen bizitzen, gero Argentinara fanitzen berekin, eta han gingo zela, bueno, beretzako esan aukera bat angeraketia Argentinan, eta niretako, bueno, nik topau neiken lan bat, baina, bueno, Australiak emoten dituen aukerak batez ben lan baldintzetan, eta Argentinak emoten dituenak, bueno, ez da zer ikusirik, orduen bai beretzat eta bai niretzat posibilitate ona zan ona tortia edo aukera edo oportunitate ona on bat zan ona tortia eta bueno, ona tortia erabaki hauen. Eta lana aipatuta, bizikleta denda baten zabitz lanean, zertan zehazki edo konta guzu? Bueno, ni nau bezeruak atendi duten, bezeruak etortzen die bizikletak alkiletan edo bizikletak hueltetan, o reparetan, bai, arregletan, eta hori ditzen bezeruekin horrela tatzera, batzutan mekaniko moruen behin jot, baina batez beda hori bezeruei lagunketan, bierda bien eguten, bizikletak edo bizikleta huelta, hor. Lan bat baino gehiago eukitzu zuia urtebete honetan? Bai, osea, danetik, egin dut
Do jardinero, injo tebentuetan lan, kamarero moruen, flaterra garbitzen restaurante baten, txiak kafeketan bebai, bueno, bizikletaren dan, entrenatzaile moruen, bueno, pediduak bizikletan repartiretan bebai, hasieran batez, oine ja motorrien, baina, bai, danetik, eta ondioen be, zehose astu itxe jate, baina, bai, lan mordo bat, bai. Hor, ohikoa da, ezta? Lan bat baino gehiago eukitea, zergatik izaleke hori? Bai. Jo, nik esango nauke, herrialdiak berak emuten dituen aukerak asko zelan handien, nik uste dut, bueno, kanpotar asko daue bai, etorkin asko gauze bai hemen, orduen, bueno, guretzako be aukera bat da sobrebibiruteko hemen, azkenien, bueno, bizitza karua da eta aukera horrek, herrialdiak emuten duten aukera horrek aprobetxetako modurik onena da, probetia, eta hemen zentzu horretan igual lanarekiko aukien begira da diferentia da Euskal Herrixakin edo Europakin konparauta esango naben nik, ez dia hainbeste lotzen lanpostu batera edo enpresa batetara, gehiago doia, ni bizikletaren da honetan dagoen denboran, 10 hilabete izango diela, jente rotazio haundixea gonda, eta ez dakit nik uste daukiela buruen sartuta hori, lana ez dela hain gauza importantia, eta bueno, aldatzeko aldaketa hortara guaino zabalau daukie burua edo begira da, bai. Ondiok ez du esan, baina Sydneyn bizizara, zer emuten dutzu hiri horrek? Bain izkia eta baineri Sydney guztetan jakun aukera moduan, eta dana emun zan ona etorri alizateko, orduen, bueno, hemen txegauz ondiekan, mogiru barik. Badau hiriko txoko gustokorik edo, dakotzunik? Gu hemen Mondai bitzen bizigare eta egizara dala prueba burbuja moruen gente latino asko dau, Ego Ameriketatik etorri txakua, Europa hegoaldetik, bai Espainia, bai Frantzia, Italia, orduen hemen da komunitate moruko bat apur bat latinua moruen eta erdera zentzun leike oso erreskaletik, eta nik esango dauen igual Bondi Beach apur bat etxetik gertutxu hau sentiatzen duztalako, ez dakit, apur bat sensazio hori. Euskaraz gutxi entzuten da, baina bueno, zoze bai. Badau ze falta motatun duzuna Euskal Herritik? Familia eta lagunak, eta gero esango nauke hemen Australian bizitza soziala zelan ulertzen dan Euskal Herrixakin konparauta batez be. Lanian 10 hilabetetan doi eta lau jentia esan da, elkarrizketa pertsonal bat euki ondiokan. Eta horrek asko txoketan duztaz, ez dut esango lehengo gunetik, baina hasiera batetik eukizeikia harreman pertsonal hau bat profesionalez aparte, eta hori bai butaten duen faltan. Ala eta laguntalde bat bakotzue. Bai. Egisa ez dagoela Australian horirik laguntalde horretan, gehixenak argentinarrak die, sintonia ona daukote eurekin, eta bai, laguntalde, damenako laguntaldia, bai, argentinarra die gehixenak. Esperientzia ona dabil izaten? Bai, ez dut esango dana perfecto izan danik, aplikazio ino egin gauenetik ona gauza piloa pasau die. Asiente bat tartien, lan asko, eta, bueno, etxetik kanpo zeuzenien gauzak ez die beti erresak eta dana geixau intensu hau bizi dozu, gauzak, lan den bidie, eta esfortzuakin aurrera itxan dozu, eta disfrutako momentua daz, eta guazko disfrutan gabitz, baina, bueno, bai lan asko ina. Ala eta jentia, animoko seke, holako esperientziak bizi izatera? Lehen esatzuten moruen, gauzak ez di beti ondo emuten, eta hasieratik ez da dana ondo emuten, eta zure zailtasunak topauko itxuzu birien, baina nik uste dut asko aberazten doz zaitxun gauza badala, kanpora urtetiak, eta nik asko edo zinire gomentatuko notzan. Bukaketako bi galdera Gilen, noiz arte geratuko za Australian eta Euskal Herrira itzuliko zara? Noiz arte ez dakit, nahiz bat ez pentsa gortan, urteten danan arabera jarraitxu eta erabakizak pentsauta hartu, baina bebai
kontuten eukitza ez die inoiz ez dela ezer ez definitibua, ez? Eta Euskal Herrira buelta bizitan seguro, espero aurten, baina ez dakit hemen geratuko garen, o izangoan, bueno, Argentina, familia erdisa goin Argentinan daukot, osea, que... Oso ondo Gile, placer bat izan da, mila esker. Eskerrik asko zuei eta placer banetako bai. Ondo segi, gero arte. Gerdin, agur.